Azken aldin, santu guztia pasatzen dut Katalunian gertatzen da nahi behi da. Beste milak euskaldunek bezala. Han gertatzen nahi dan guztia, adi-adi jarraitzen deu normala dan bezala. Intrigatuta, interesatuta, kezkarekin, eta ez bukatuko, inbidi pixka batekin ebai. Buah, beira nola dabiltzan katalanak. Bai, izugarria da. Ta gu? Guzer? Ba hoi, aber guzertan nahi gehan. Bueno, gure aigea. Eta bueno, ni buruai bueltak ematen jarri naiz, pentsatzen aber zergatik dauden katalanak egoera hortan. Eta guez, zergatik dauden egunero milaka katalan kalen esanez bozkatu nahi dutela, beraien etorkizuna erabaki nahi dutela. Zer daukate beraiek guk ez daukaguna? Zer falta zaigu? Zer behar dugu? Horri bueltak ematen nahitu naiz, eta ja, iritsi naiz ondorio batetara. Badakit ze falta zaigun, badakit zer behar dugun, badakit zer daukaten katalanek guk ez daukaguna. Ereserki bat. Zer? Ereserki bat. Ereserkia. Himnoa. Guk ez dakigu zein izango litzateken Euskal Herriko himnoa, Euskal Herriko ereserkia independentzia lortuz geho. Ta klaro, holaz goa zinoa. Nik benetan usten dut, hoi dala arazoik handina. Bueno, egia da, gure bandera zein litzateken ere ez daukagula bat ere argi. Baina ez naiz gai hortan sartuko ze supertxopek egintzun ja bideo bat horri buruz, oso ondo da ona, menutziko dizuet lotura ikusi nahi baldin badezue. Banderarena importantea da, baina himno bateratu bat eukitzea igual importantegoa da. Zea, zu protesta batea juntzaitezke 3 edo 4 bandera, 3 edo 4 ikur diferentekin, ez da ezer pasatzen. Baina protesta baten 3 edo 4 abesti kantatzen haste baldin bazea, aldi beren ez da bakar bat ere ulertuko, kaos bat da. Horregatik handa beharrezkoa himno ereserki bakar bat eukitzea. Eta bueno, katalanak hain ondo egiten nahi dianez, nik uste honena beraiek egiten duten hortan fijatzea izango dela. Katalanek daukaten ereserkia El Segadors da, eta aukera guztietarako da baliagarria. Abestu daiteke parlamentuan, solemnidade guztiakin erreferendum legea onartuta gero. Edo abestu daiteke poliziaren aurrean, indartsu eta ozen, lurrean eserita herri arresi bat iten haizean bitarten erreferendumeko materiala lapurtu ez ezaten. Edo abestu dezakezu Guardia Zibilaren aurrean, zure instituzioak okupatu eta ordezkari politikoak atxilotzera datozenean. Nik uste adibide hauekin nahiko ondo ulertzen dela zer esan nahi deten. Erreferentzia badaukagu. Bueno, jarri gaitezen pentsatzen zein izango litzateken Euskal Herrian ereserki moduan funtzionatu lezaken abestia. Bakizu eze, ez daukat batego gogoiko hain Euskal Herriko ereserkiai bueltak ematen hasteko. Ez dauka zentzuik. Kale ateratzeko gogo haukat. Intxaurrondoan hijoa. Gidoia idazten nahi da nahiora, intxaurrondora baldin badijoa, ni ere bai. Irailaren 20-ko 24 Kataluniako prozesuari babesa emateko ekimen pila bat antolatu ditu Askatasunera plataformak. Karparraldoia, kontzertuk, hitzaldik, Euskal Herritik Kataluniari babesa adierazteko modu ezin hobea da. Hoxe, ereserkia aukeratzeko kontu guzti hau igual aurrera hau egin dezakegu. Ez dut uste hain importantea danik. Oain kale ateratzeko momentua da. Bideo hau hemen utzikoet. Eskerrik asko ikusteagatik eta hurrengora arte. Ni Intxaurrondora noa. Aio! Hi ha paraules orfes de diners, hi ha discursos buits i hi ha silencis suggerents, conversacions que amaguen secrets, hi ha birra en la taula, hi ha discussions càlides de l'ERS, hi ha senyors de tratge i vida allada, casa amurallada, creadors de ruïna...